Bai, hemen gaude berriro. Bueno, bata atasean eskatzen dena da, bai berde, zoriz edo gorriz, esan guk erabiltzen ditugun adimen artifizialen ezaugarri begiratuz, guk gure ustez, hor euki beharko genituzken gora berak, adimen artifizial horien erabilearekin, bai gure ikuspuntetik eta baita gure ikasleen ikuspuntetik, ez? Hau esan da, hemen azaltzen da, inberko nuklear sailkapen bat, eta, nire momentuan, hau da, bigarren aldia, hau egiteko, nire erabilienak, hemen dikugu hiru artxiboak, las orientaciones hau erabili dugu, sailkapen hau egiteko, app erabilienak, edo adimen artifizial erabilienak, edo web horri erabilienak, bai, eta hementxe dago beren momentuan egin nuen sailkapena, ez? Hemen sarrera bat egiten dut, non azaltzen dudan, berdea, datuen baizan berdea betetzen duten tresnak, horia, hausnarketa eta espezifika hartu behar dituzten tresnak, eta gorria, datuen baizaren araudia betetzen ez duten tresnak, ez? Bale, orduan, nik egin doana, izan da, hor eskatzen dana, ez? Ohar batzu jarri erraminta bakoitzean, gomendio batzuk, eta ikasleen erregistroekin, erespide espezifikoak. Zer egingo genuken, zer egin beharko litzateken, hau erabiliko genu ikasleekin. Orduan, emberetzi tresna erabiltzen ditut normalean nik, batzuk besteak baino gehiago, eta hor, esan bezala, adimen artifizialen erabilera, tresna guztiak adimen artifiziala erabiltzen dute edukia sortzeko, prozesatzeko edo aztertzeko, bai? Datuen tratamendua, tresna hauek erabiltzaileek sartutako datuak prozesatzen dituzte, eta horrek datuen begitasunari buruzko kezkak sortzen ditu, batez ere, eskentzua ere meroen erabiltzean. Hau, saldu ezaket, baina suposatzen dut, honi buruz hitz egiten duguna, nahiko argi dagoela, ez naz, hemen hasiko hitz egiten 2018 garreneko lege organikoaren, datu baezen lege organikoaren buruzko zerarik ez dugu egingo, behar bada, egingo genukeen, baina ez dut uste horren besterako ailegatu behar garenik, eta hemen jartzen ditute registro eskakizunak, zer eskatzen dituzten tresna hauek, bertan sartzeko, eta hirugarren zerbitzuak, tresna hauek hezkuntza administrazioa zuzenean hornitu ez dituen hirugarren zerbitzua dira, eta horrek orientazioen dokumento oharrak aktibatzen ditu. Esan nahi du honek, ez direla normalean ez dira Eusko Jaurlaritzak bere hezkuntzaren zeran jarri dituen tresnak edo erramintak, ez? Orduan, hirugarren zerbitzua direnez, hirugarren zerbitzuak eskatzen dituzte datu batzuk, eta datu horiekin, puntu zibili behar. Batez ere, ikasleen kasua. Hau esan da, hemen egiten dut, gamma app, hau esan genuen, aurkezpenak egiteko tresna bat, Microsoft Designer, Slides, Axior PDF, Notebook, AI Studio Google, Symbolab, DID, MurpAI, ChatGPT, Replicate Whisper, EasyPeasy, irakaslentzat bereziki ezarritako web bat, Heian, Labs, DeepSeek, Chat, Minimax, InVideo, Grok, Leonardo eta Magic School. Horiek emeretziak. Hemen, lehenengo bideoan ez nintzen heldu, agian beste leku batenen gehiagotan luzatu nintzen azalpenekin, baina hemen danak dauz azalduta. Leonardo eta Magic School.
hemen argudiaketa bat, bai, eta ondorioak, bai, vale. Hemen, gainera, inork ez ditu irakurtzen, baina bai dauz privacy poliziak hor sinatzen dugunarekin kontu zibila gara. Seinaketa digitala da, y es el aceptar. Cuando aceptamos, hor sortzen direz, edo sortu daitezke arazoak, hor sinatzen dugun ez badugu irakurtzen, normalen ez dugu irakurtzen. Hori holanda. Hau esan da. Ikusi dituzu 19 tresnak, eta tresna bakoitzak deko bera hausnarketa. Bai, esaten dut, 19 tresnak nire iritziaren arabera ateratzen direzala horiak. Bai, ez daikot gorririk, ez berderik. Orduan, klasean erabiltzen baldin badot, kontu zibili beharko naiz zenbait elementurekin. Batez ere ikasleak sartzen direnean eta adin nagusiak ez diren ikasleak instrumenta hauek erabiltzen baldin badituzte, kontu zibili beharko ala. Baina hemen, bakoitzean, hausnarketa hori egin dago. Bale? Guazen. Bai, gamma app hauek dira sortzeko, PowerPointa sortzeko, PowerPointa askoz be modernoa sortzeko, instrumentu bat. Bale, orduan, hausnarketa zein da, adimen artifizialen bidez aurkezpenak sortzeko aukera ematen du. Tresna honek irakasleen edukia prozesatzen du, eta uste dut hortik bebai atzera bota didazun batean honekin egin dagoela aurkezpen bat. Ez dakit egin beharko dudan beste aurkezpen bat, eta ez dakit zer erakutsi beharko dizudan. Baina, kasu honetan, jartzen ditut neurriak. Ikasleen datu pertsonalak dituzten dokumentuak ez igotzea plataforma. Zer esan edo honek, kontu zibili beharko garela, bere izena bezekin, edo hor datu edo lege organikoaren babesean dauden datu batzuk hor sartzearekin. Hori da, hartu beharko diren neurriak, baina ez bakarrik gamma app-ean, baizik eta guztietan, nik normalen erabiltzen ditudan 19 instrumentu hauetan danak horiak irten zaizki. Horiak baldin badira, kontu zibili beharko gara hor eskatzen dizkiguten datuekin. Hau azalduta, bigarrenera pasako naiz. Microsoft Designer. Irudiak, ez un makinon. Microsoft Designer, oso nada, baina egoera berdinean dago. Neurriak hezkuntza erakundeko kontu instituzionala erabiltzea. Ahal badogu guk. Nik denok irakasle guztia daukagunez hau, ni sartzen da ez honekin. Nire kontu instituzionalarekin. Hemen, neurrietako bat izan daiteke Microsoft, ofimatikako irakasle bezala izan naizenean, hor eskakizun handirik ez dago. Zentzu honetan, baina hori ez da AA bat, ez da adimen artifizial bat. Hori programa bada, baina hor dago arazo. Bestetik, Slides GPT, hori da beste aurkezpena sortzeko beste instrumento bat, ikasleen datu pertsonala dituzten dokumentuak ez igotzea plataformara. Honek zer esan nahi dau? Igotzen baldin badugu, edo nahi badugu aurkezpen bat egin honekin, non hor azaltzen dan ikasle baten izena bizenak, edo elbidea, edo bere telefonoa, edo bere datu pertsonalen bat, kontu zibiltzea honekin eta ez igotzea ara. Hor bakigu Slides GPT, datu horiekin, gero nordaki zer gertatzen den horiekin. Suposatzen da, beste galdetegi batean agertzen dan, galderan agertzen dan bezala, non ez dakigunez hirugarrenen zerbitzua dizenak, hor dituzten, segun non dagoen enpresa horren, elbide soziala, horren arabera, lege baten menpean edo bestearen menpean egongo da, suposatzen da, GPT ez dakite, Europan sortu dauen elbide sozial bat, agian ez nago ziur, dakite Google badekola,
ia danak Irlandan dut, bai? Beren fiskalki, hobeto irtetzen zaielako, ia zergarik ez dutelako ordaintzen Irlandan, bai? Hau esan da. Urrengora pasatzen gara. Axe your PDF, hau da, oso erabilia, baina egoera berdinean daude. Horian zelkatuko genukeen, eta hausnarketa da, elkarregiteko aukera ematen du, dokumentuekin, PDF-ekin, eta dokumentuak plataforma egotzen direnez, datuen berritasunei buruzko kezka sortzen dira. Batez ere dokumentu horiek ikasleen informazioa edo datu pertsonala badituzte. Egoera berdina da, ez? Eta hausnarketa berdina. Zer igotzen diogu Axe PDF-eri? Kontu zer igotzen denarekin. Teoria trinkoa daukan dokumentu bat baldin bada, ez dago arazorik. Bai? Gero notebook. Notebook, printzipioz, Googleen instrumentu bada, eta hor, Googleen bide fiskala Irlandan dago, eta hor, printzipioz, Europan dagoen, edo Europan daukagun erreglamendu dekretuaren menpean egongo litzateke, eta berez hor, hor jasotzen diezan datu guzti horiek babestuak egon beharko litzatezke. Baina, nor daki. Bai? Orduan, hezkuntza erakundeko Google Workspace kontu instituzionala erabiltzea gure kasuan. Bai? Dugunean, ikasleen datu pertsonalak dituzten dokumentuak ez igotzea plataformara. Bai? Sortutako edukia beti berrikustea informazio zentrikra ez dagoela ziurtatzeko. Bai? Eta Googleen hezkuntza bertsioak erabiltzea aldugunean. Bai? Hori dira neurriak. Baina ez, nik inventatu ditu dalako, baizik eta hemen ditugulako, bai? Orientaciones de uso de herramientas digitales. Bai? Aurkitzen duan berriz dokumentua, bai. Hau esan da, AI Studio Google, bai? Adimen artifizialen bidez, edukia sortzeko aukera ematen du, bai? Googleen produktua izanek, berdin, ez? Googleen produktu guztiak, hausnarketa eta neurri berdinak eukiko lituzke bitxio da era. Google enpresa oso handia da, oso zen munduko handienetarikoa digital mailan, eta hor, suposatzen da, bermatuta gaudela, baina kontuz. Bai? Simbola, da, matematika eremuan erabiltagoena bat, egia esan ez dut asko erabiltzen, baina badaukat nire... Bai, orduan, matematikako zera denez, kontu instituzionala da, ahal izango bagenu erabili, ideia hona izango litzateke. Eta ematen dugu ikasleen datu pertsonalik ez sartzea plataforman. Kobertzioa erabiltzea alden neurrian, erregistra saiesteko. Alda. Vale, D&D. D&D adimen artizen bidez, bideo eta avatar pertsonalizatuak sortzeko aukera ematen du. Arpegien eta hotzen datuak erabiltzen dituenez, datuen berdintasunei buruzko kezkak handiak sortzen dira. Neurriak, ikasleen irudiak edatzak ez erabiltzea. Eta irakaslearen beraren irudia edo ahotsa erabiltzea soilik berariazko baimenarekin. Sortutako idokia hezkuntza helburuetako soilik erabiltzea. Hombre, hori ez, nahiko normala izango litzateke. Murph AI, hausnarketa, neurriak, adimen artenen bidez, sintetikoak sortzeko, eta, Chat GPT. Adimen artifizialeko elkarrizketa tresna da, edukia sortzeko eta informazioa prozesatzeko. Ikasleen datu pertsonalak ez sartzea. Hamaika, Replicate Whisper. Replicate Whisper audio transkripzioak egiteko aukera ematen du. Eta ikasleen ahotsak dituzten audioak ez igotzea plataformara. Bada espada. Transkribatu beharreko audioak aurrez berrikustea. Informazio zentrika ez dagoela ziurtatzeko. Kontu instituzionala erabiltzea alba dugu. Eta transkripzioak egin ondoren audio fitxategiak plataformatik ezabatzea. Eta pribatasun politika aldizka berrikustea. Easy peasy. Daukagu, adimen artifizialen bidez, edukia sortzeko aukera ematen du. Datu pribatasunei buruzko kezkak sortzen dira batez ere hezkuntza materiala edo ikasleen informazioa prozesatzen. Neurriak ikasleen datu pertsonalak ez sartzea promptean. Hizkuntza materiala sortzeko soilik erabiltzea.
eta sortutako edukia beti berrikustea informazio. Bale, beraukagu Heigen Labs. Adimen artifizialekin bideak sortzeko aukera ematen du. Irudiak eta hotsak erabiltzen ditu ez datuen baietasun buruzko kezkak sortzen dira. Ikasleen irudiak edo hotsak ez erabiltzen. Irakaslearen beraren irudia edo hotsa erabiltzea soilik bere berezko baimena egin. Sortutako edukia hezkuntza helburuetarako soilik erabiltzen. Vale? Eta albadogu, kontu instituzionala erabiltzea. Ez pertson. Eta beste neurri bat, sortutako edukia beti berrikustea informazio sentikorra ez dagoela ziurtatzeko. Bai? Vale. DeepSeek. Honek, Txinan deko bere jaiotza, eta orduan, principios, bere bide soziala Txinan egongo litzateke, eta Txinan datuei buruzko zerarik, ideiarik ez daukagu, egia esan. Orduan, zein da hausnarketa, DeepSeek adimen artifiziala elkarrizketa tresna da, edukia sortzeko eta informazioa prozesatzeko erabiltzen dena. Datuen proiektasun buruzko kezkak sortzen dira, batez ere hezkuntza materiala edo ikasleen informazioa prozesatzean. Eta esan doana, bide soziala Txinan izan da, Txinan datuen baizari inguruko legerik ez dugu ezagutzen, eta gutxiago Europan aplikatzen den legerik ez dago. Ni dakidan ez bintzat, eta ez dut uste. Bale, neurriak, ikasleen datu pertsonalak esartzea elkarrizketetan. Eta hezkuntza materiala sortzeko soilik erabiltzea. Sortutako edukia beti berrikustea, informazio sentikorra ez dagoela ziurtatzeko. DeepSeek guzti hauetan, Googleen kontuaren bidez sartu zaitezke. Bai. Hor, ikasleen kasuan, erdi-purdi sortutako kontu baten bidez, hauek guztietan sartu ahalko liratezke. Baina, esan dako arazo guzti hauekin. Minimax audio. Minimax audio, audimen artifizialaren txinatarra begai. Audioa prozesatzeko aukera ematen du, eta audio datuak erabiltzen dituenez, datuen proiektasunez buruzko kezkak sortzen dira. Ikasleen ahotsak dituzten audiak ez igotzea plataformara, prozesatu beharreko irudiak aurrez ikustea, audioak barkatu, eta informazio sentikorra ez dagoela ziurtatzeko. Hemen daukagu Minimax, oso tresna interesgarria. InVideo Artificial Intelligence. Adimen artifizialez, bideoa sortzeko eta editatzeko aukera ematen du. Irudiak eta hotsak erabiltzen dituenez, datuen pribatasunari buruzko kezkak sortzen dira. Ikasleen irudiak edo hotsak ez erabiltzea, neurriak bezala. Irakasleen beren irudia edo hotsa erabiltzea soilik, bere berariezko baimena egin. Hau da, nahi baldin badot, erabiltzea eta nire irudiak eta hotsa erabiltzea, nire kontu, Baina ikasleekin, kontuz. Sortutako edukia hezkuntza helburuetarako soilik erabiltzea. Grok, hau da, oin modan dagoen Elon Musken adimen artifiziala, txata da. Baina, aukera handia keukiko dituen instrumentua da nire ustez. Edukia sortzeko, hau, Estatu Batuetan deko bere bide soziala, eta, Estatu Batuetan tresna ugari daudenez, nolabait fidatzeko zera ematen dago, baina beterie kontu zibili behar gara. Hemen datuen proiektasun buruzko kezka sortzen dira, batez ere hezkuntza materiala edo ikasleen informazioa prozesatzean. Neurriak, ikasleen datu pertsonalak esartzea, hezkuntza materiala sortzeko bakarrik erabiltzea, edukia berrikustea, informazio sentikorra ez dagoela ziurtatzeko, eta pribatasun politika aldizka berrikustea, gomendagarria. Leonardo, tresna interesgarria. Leonardo, adimen artifizialaren bidez irudiak sortzeko aukera ematen du, eta irudiak erabiltzen dituenez, datuen proiektasunari eta jabetza intelektualari buruzko kezkak sortzen dira. Neurriak. Ikasleen irudiak ez erabiltzea referentzia gisa, sortutako irudiak
hezkuntza helburuetarako soilik erabiltzea. Jabetza intelektualaren eskubideak errespetatzea. Bai. Eta Magic School, hezkuntza plataforma da, eta adimen artifizialen elementuak dituena. Ikasleek erabiliko dutenez, datuen berritasun buruzko kezkak berezea sortzen dira, batez ere adingabeen datuen tratamenduari dagozkienez. Bai. Neurriak zein izango litzateke, bai, ikasleen erregistro egiteko gurasune dutenen berezko baimena eskatzea, ikaslei erabilia gida argia ematea, datu pertsonalak ez partekatzeko. Plataformaren erabilia ikasgelan soilik egitea, eta irakaslearen gainbegiradapean. Hau da, irakaslea hor, kontu zilidea, begira egon behar da. Ikaslei azaltzea zer datu inbitzen diren eta nola erabiltzen diren. Eta ikasleen kontuak ikasturtea amaitzean ezabatzea. Pribatasun politika aldizka berrikustea, aldaketarik dagoen jakiteko. Eta ikaslei adimen artifizialen mugei buruzko prestakuntza ematea. Plataformak eskaintzen duten segurtasun ezarpenak aktibatzea. Ikasleen arteko elkarreina gainbegiratzea jasarpen egoerak saihesteko. Vale. Aldaketen argudiaketa, ez? Irakasleak erabiliko dituzten tresnetzako bat 18, bat 19. Hausnarketa eta neurriak, oharrak eta gomendioak ataletan oinarritu dira, bai? Datuen minimizazioa, orientazioen dokumentua, gomendatzen alik eta datu pertsonal gutxien erabiltzea. Horregatik, neurri guztietan ikasleen datu pertsonalek ez erabiltzea proposatzen dut. Ez dakit, inventatutako datuekin adibidez. Kontu instituzionalak dokumentua komentatzen du alden neurrian hezkuntza erakundeko kontu instituzionalak erabiltzea. Edukiaren berrikuspena. Bai? Beti berrikusi behar da zer sortu da hor. Pribatasun politiken jarraipena inoiz ez dugu egiten, baina bere bizikoa da, oso garrantzitsua. Bai? Hor zerbait aldatzen bada, printzipioz, abizatu beharko ligute. Baina, ohartarazpen hauek, askota jasotzen ditugu, baina ez dugu ezer erakurtzen. Eta ez da ikasleen partetik bakar, gure partetik ere bada. Eta hezkuntza helburuetako erabilera mugatua. Hau da, tresna hezkuntza helburuetako soilik erabiltzea proposatzen dut. Bai, hori argi dago. Ez Magic Schoolen, erabiltzen badugu, nahiko ondo dago, nik ez dakite gai izango nintzateken hau erabiltzea ikasleekin, baina, ia esan instrumentu nahiko esanguratsua da eta interesantea. Gurasoen baimena eskatuko nuke, gainberetutako erabilera, datuen gardentasuna, kontuak ezabetzea urte amaieran, eta segurtasun ezarpena. Plataformak eskin dituen segurtasun ezarpenak aktibatzea proposatzen du. Bai? Ondorioak. Ikusten ditugu, aztertutako tresna guztiak horia kategorian zerkatu dira, eta horrek esan nahi du, tresna hauek erabiltzeko hausnarketa eta neurri espezifikoak behar direla. Oda, ezin dugu alan erabili. Bai, proposatutako neurriak aplikatuz gero, tresna hauek modu seguruan eta datuen baesan erabilia errespetatuz erabili daitezke hezkuntza eremuan. Bai? Ez dut gorri kategorian zerkitutako tresnarik identifikatu, beraz. Ez da beharrezkoa izan ordezkapen proposamenik egitea. Nik ez dut aurkitu, ez dakitzuk esango didazu hor gorririn dagoen edo ez, baina, nik behintzat ez dut hori sentitu. Bai? Azkenik azpimarratu nahi dut teknologia digitalak etengabe aldatzen ari direla. Eta berrezkoa dela aldizka ebaluazio hau berrikustea. Tresnen pribatasun politiketan edo funtzionalitatean aldaketarik dagoen jakiteko. Hau da, zertarako erabiltzen da hau. Hor aldaketa bat baldin badago, hori kudeatzen duen enpresaren partetik, hori jakinaren gainean egon beharko litzateke. Eta hemen referentzia batzu. Vale. Privacy policy. Hauek begiratzea
interesgarria da. Baina, claro, hor agertzen den guztia jakinaren gainean baldin bagaude, nor sakatuko du, aceptar. Vale, hau da, nire ustez, eskatzen dana. Ez dakit, aurreko bideoan, 15 minututan, claro, 7. puntuan gelditu nintzen, pentsatuz, nahikoa izango litzateke, antza denez ez, eta orduan bideo honek, 25 minutuko iraupena dauka, bai? Eskerrik asko danagatik, ondo izan.